Enteratu zarete? Nola ezakizuela zertaz ari naizen? Txikiz, korrika hemen dagoela! Kaixo sexy kuadrilla, zer moduz zaudete? Hemen txegaude, beste igande batez, ni Iruñe naiz, Arkakuso, eta gaurkoan aspaldiko kanal honetako bideo bat hartu, pixka bat astindu eta bideo berri bat egingo dugu. Kanal honetan aspalditik zaudetenok jakingo duzue bere garaian Aiora probatxoak korrikaren taga egin zuela eta nik erantzun, bueno, hau egin nuen. Aiorak berak bideoaren bukaeran erraten duenaren arabera ilusio asko egingo lioke norbaitek bideoa kopiatuko balio. Zoragarri izango litzateke. Ni oso pertsona ona naizenez. Jantzi, txandala eta zapatillak, zinta, dagoazen korrika! 6 urte beranduago hemen txegaude, 2024an ere korrika dugu, 23. korrika. Irundik aterako dena martxoaren 14an, datorren astean, eta Baionan amaituko da 10 egun beranduago martxoaren 24an. Eta beno, txikiz badakizue, 10 egun horietan zehar, zeingo du korrikak? Lekukoa eskuz esku pasata Euskal Herri osoa gurutzatuko du. Bueno, gurutzatu, kiribildu, txiribuelta eman, esan bezala 6 urte beranduago eta beraz 3 korrika beranduago hementxe gaude. Hementxe nago ni korrikaren tag berria egiteko. Bueno, tag berria baino tag berritua. Bideo horretan hemendikan utziko dizuedana hainbat kategoria eta galderatxo zeuden, hemen apuntatu ditudanak eta oraingo izaerarekin bat datozen erantzunak emango ditut. Beno, galdera batzuk akaso moldatu ditut, ez ditut jarri, beste batzuk sartu ditut. Bueno, magia. Lehenengoa da, ze iruditzen zaizu aurtengo abestia? Hemen serio jarriko gara, ze abestiak baloratzeko iruditzen zait bi irizpide daudela, alde batetik ea abesti bezala nolakoa den, erritmoa, musika, estiloa eta letra, besteak beste, osan ez naiz horretan aditua, berak ez eskatu gehiegi, eta bestea da ea korrikarako aproposa den, hau da, korrika egiteko aproposa den. Orduan, lehenengo, pixka bat entzungo dugu. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, bagara. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, plazara. Arro herri honak dugu euskaldunak, euskararen lagunak atxeta izerdi, herri arrosarean eta kalean, bihotza pilpilean tik-tak, tik-tok, tik-tak, tik-tok. Usten duzuen bezala, musikalki pop barrokoaren barruan uste dut selkatu zuela egileak. Eta bueno, zer esaten diazue, bukaera horren inguruan, bai musikalki eta bai letrarekiko, letrarekiko, guazen entzutera. Fantasia. Ez daukat bestelako hitzik definitzeko, fantasia baino. Eta bueno, aipatu dudan bigarren irizpide horrekiko ea korrika egiteko motibatzen duen zintzoa izan da niri ez. Bigarren galdera da, zeintzuk dira, zein da zure korrikako top 3a, bestien top 3a. Nirea lehenengoan klika korrika, hori bai dela fantasia, Fermin Muguruza, Mademoiselle eta La Furia. Asko gustatzen zait, erritmoak, bideoklipa eta motibatzen du pila bat korrika egiteko. Heldu da guztion andereñoa, adi pasatuko dut zerrenda. Jesui, Mademoiselle, olala, fati den soinua zabaltzen dut mundura. Guztiok bat egitea ezinbestekoa, bakoitzaren nortasuna errespetatzea. Motorrak arrankatzeko momentuko aukera, gurea, herrikoa, korrika. Tiritapa lortzen merezi duguna, martxan jartzen hasteko egin zazu klika. Ez dugu presarik helburu argi dagota, pausuz pausu, gure ritmora. Gure ritmora. Nire, zure, gure ritmora. Gure ritmora. Fermin, nola da, txau. Gure ritmora. Klika, korrika, klika. Gure ritmora. Klika, korrika, klika. Korrika! Bigarrena,
Fermin Muguruzaren Big Bangat. Iruditzen zait, akaso korrikako abesti potenteena letrarekiko, bideokliparekiko, zen garaiarekiko. Eta beti izango dela must bat korrikako abestien artean eta korrika egiteko abestien artean ere. Eta bueno, hasieran pentsatzen nuen korrika egitera motibatzen nauten abestiak sartzea, baina hirugarren honetan, egingo dut zerbait ezberdina, akaso ez dela oso motibagarria korrika egiteko, baina niri unkitzen nauena bai letragatik nola ekoiztua dagoen, eta hori da hitzekin abestia. Neguko eguzkitan erantzia zala, beti ziur dago natura sor bezala. Bizitza jendea da, ta jendea gara. Sentitu pentsatu Hirugarrena, korrikaren abesti ofizial bat ez dena, baina korrikarekin lotzen dudana, eta hoiek esango nuke izango zela hause. K-O-R-R-I-K-A Korrika zikorreta Euskara zarraio tximista Korrika, deno korri korrika Harin pausoak Pipitaupa bihotza ta zangoak Altxabesoak Txalo, txalo, jo txaloak Aio, aio Ator gurekin ipelaio Bozik bizi euskarari heldu Dibida bada badu Egin irrintzi Euskaraz ai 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 Laugarrena, zeintzuk dira gutxien maite dituzunak, maite dituzunak edo entzuten dituzula eta esaten duzula. Hauek nondikan atera dira. Honetan ez dago aldaketarik, beraz, duela 6 urteko Arkakusok kontatuko dizue. Nik ezagutzen ditudanetatik, korrika egiterako orduan erritmoa markatzen ez dituztenak dira. Bosgarrena, zein da edo zeintzuk dira korrikaren abesti ofizialak izan direnak eta korrikaren inguruan hitz egiten duzunean edo korrikaren inguruan zeozer entzuten duzunean burura etortzen zaizun abestia. Nik 3 ditut, bat aipatu dut, Big Bangat, Fermin Muguruzarena, eta gero daude Bizi Ganoraz eta Euskal Herrian korrika. Bat, hiru, lau, bost, sei, 8, 9, 10, Euskal Herria korrika. Hiru, lau, bost, sei, 8, 9, 10, Euskal Herria korrika. Hiru, lau, bost, sei, 8, 9, 10, Euskal Herria korrika. Hiru, lau, bost, sei, 8, 9, 10, Euskal Herria korrika. Hiru, lau, bost, sei, 8, 9, 10, Euskal Herria korrika. Hiru, lau, bost, sei, 8, 9, 10, Euskal Herria korrika. Seigarrena, furgonetako DJ-a izango bazina, ze 3 abesti ezingo lirateke faltatu DJ playlistean edo entzungo zirenak etengabe. Nik argi daukat. Lehenengoa izango zen hemendikateko bat, gaurdanik geroa, iruditzen zaidalako dela abesti bat ez dena oso ezaguna, okerez banago herri urrats batekoa izan zen. Badabil orainan, geroaren kiden, elearen zainan, dela gure bide, urratsa aurride. Entzun da eroa, oiu bat beroa, gordanik geroa. Entzun da eroa, oiu bat beroa, gordanik geroa.
Jarriko nuken bigarren abestia gugeu garena izango litzateke, eta uste dut aurtengo korrikan ere askotan entzungo dugula. Inoiz egin dudan bidai luzena, itxaso gorriko olatuetan, ibili naiz ibili hego haizetan, kasko bat buruan eta bihonetan. Erori naiz erori burua ustetan, erantzunik gabeko barne bidaietan, baina gaur utziko ditut mamu ilunak, piztu dezagun benetan gu geu garena. Senaren bideak berpiztu, oraingoz dramak itzali. Hortik dela uste badezu, ez pentsatu eta segi. Eta hirugarrena, pilo bat, baina pilo bat maite dudan abesti bat dela Untza taldearen buruz bera abestia. Itxasoa zeru da eta zerua itxaso, seia bederatzia izan daiteke akaso, egiberien mila biziko gera. Buruz bera ikusi nahi badezu, desberdin sentitu nahi badezu, desegin txoriak buruan, hankaka idean nigo nahi badezu, ere gainean. Eta bukatzeko azkeneko galdera. Noizbait lekukoa eramateko zortea izango bazenu, non eramatea gustatuko litzaizuke. Nik argi daukat, bat, Iruñeko udalak eramaten duena dela justo Iruñeko udaletxe plazan hartzen dena, eta bigarrena Sarasate pasealekuan hartzen dena, eta normalean Nafarroako parlamentuak hartzen duena. Beno, Sexy Kuadrilla, duela 6 urteko bideoaren amaieran esaten non bezala, kilometro amaitzear dago, eta nik orain lekukoa, bideo edotak honen lekukoa, norbaiti pasa behar diot. Beraz, hemendik doaz, nire nominazioak direla Andrea González, Jokin, Ekin ta Ekin eta Maketo irratiko lagunak, baina izue, beste sortzaileak, beste plataformetan egoten zaretenak, TikToken, Instagramen, Ixan, Mastodonen, Peertuben, denetan nominatuak zaudete, beraz, nori izango da horrengoa niri lekukoa hartzen? Gogoratu, Sexiz, aurtengoa besteak esaten duen bezala, ez badigute ematen arrazoia guri, zu emango diogu, zeri, haien legeari. Urrengo igandera arte! Aio, gogoratu!